Oier, gaur apirilak 26 ditu. Apirilaren 26an gaude. Jendeak ikusiko du beranduago, baina garrantzitsua da markatzea ze egunetan gauden. Daramatzazue etxean galdu gabe zenbat? 13. partida uste dut erreskadan. Horrek ere esan nahiko du, zuk aipatu duzun guzti honetan, egonkortasun horretan, esan nahiko du ere asko. Bai, erabat. Gainera da asignatura bat genuna pendiente, iaz galdu genuen gure zalegoarekin konexio hori, harreman hori. Egia da, iazko futbola ez zela oso erakargarria izan eta, berain arrazoia zuten, zaletuek. Eta ez zela urte polita izan, baina urten eman diogu buelta erabat, eta jendea dago gurekin erabat erotua eta pozik eta gu jolasten ikusteko gogokin, eta hori da sekretua. Ez dut uste ere kulpa guztia zuei egotzi beharko diozuenik, ez? Egia da, zalegoak iazko denboraldia hasi zuela jeitsiera batetik hasita. Bai, espektatiba batzukin eta guk igual zama hori ere nabaritu genuen, ez? Baina azkenean autokritikoak izan bat gara, bakoitza bere buruarekin eta talde bezala ere, baina neurri batean, ez? Esan nahi dut, azkenean ez da baten errua ehuneko ehunean, gauzak banatu behar dira bakoitzari dagokion neurrian ere. Aipatu duzu zalegoa, eta zalegoa Osasunak daukan altxorra handienetako bada, ez? Taldeak, futbol taldeak daukan altxorra. Nola jasotzen duzu ezuek zalego horren maitasuna, indarra, empatia? Feedbacka, ez? Bai, pasada bat da, ez? Gainera, goraipatu nahiko nuke, une txarrenetan edo entzuten zaiela gehien. Esan nahi dut, sentitzen dugula hurbiltasun hori eta berotasun hori gehien une txarretan, ez? Eta gauzak ongi doazenean erresa da, hori da. Baina, precisamente orain, aurten, izaten ari da kriston konexioa eta oso polita, nola ospatzen dugun, etxean garaipena lortzen dugun bakoitzean, ez? Graderia osurreko sektore horrekin, eta gero ere zelai guztia gurekin dago, eta hori baloratzekoa da, eta aipatu nahiko nuke ere, kanpotik datorren Osasuna taldera jokatzera datorren kanpoko jendeak esaten duela, harritzen duela, erabat, bai, nola hemen bizi dela beste modu batean eta badagoela hurbiltasun hori eskertzen dena. Oso etxeko den. Bai. Ez dut esan nahi Osasuna talde txikia denik, baizik eta badagoela hor konexio hori, famili bateko... Badago hor kimika hori eta babes hori eta hori sentitzen du kanpoko jendeak. Zalego hori ez da bakarrik. Futbol Osasunak dauzka lehenengo mailan, bai gizonezkoen taldea, baina bai emakumezkoen taldea ere, futbola bera izanik, eta zalegoak erantzun izan dio horri ere bai. Bai. Hombre, bai, gainera kriston kanpaina egiten ari dira ere neskak, hor daude igoera lortzeko helburuarekin ere gu bezala, eta, ederra litzateke, ez, bai beraiek eta bai guk helburu hori lortzea. Eta azkenean ere, neskei ere babesa eman behar zaie, beraiek ere eskubidea dute futbolan jokatzeko eta disfrutatzeko eta jarraitzaileak izateko eta perspektiba ere pixkat aldatu beharko genuke denok. Gainera nesken kasuan, ez da bakarrik, zalegoaren neskekin dagoela. Nik beste ikuspegi bat ere ikusten dut, askotan gure seme-alaben erreferentziak beti gizonezkoak dira. Baina Osasuna bezalako talde batek nesken ekipo edo horrelako talde bat izatea, neskak ez dute kanpora joan beharrik jokatzera. Gure neskek ere badituzte neskak diren erreferentziak, beti ere gizonezkoak ere egonen dira, baina futbolak edo Osasunak, klubak berak transmititzen dituen beste balore horiekin edo beste konpromiso horiekin ere badoa. Bai, horrekin ere harro egoteko modukoa da, ez? Klubak hartu duen norabidea, bai euskararekin hartu duen protagonismo hori edo... Ordenantzatan sartu zuen ere bai, ez? Bai, ikuste bai, ez. Ez dakit, zerbait euskaldunok garenak beharrezkotzat jotzen genuena aspalditik, baina, eman da pausua eta hori goraipatzekoa da ere. Baina berdintasunaren harira, esan nahiko nuke ere, azkenean hori da, gizarteak berdintasunaren alde egin behar du lan, ez? Eta horren aldetik, Osasuna, ente publikoa den heinean, edo, esan nahi dut, reperkusio handia dauka eta erreferentzia bat da, adibide bat da, eta bakoitzak ere bere etxean egin behar du. Nik ere 3 haur ditut eta nik ere etxean egiten dut etxeko lanak ere. Orduan, harinez hezkuntza bat bidaltzen nire aurrei ikusten, bai nik eta bai nire emazteak edo zer gauza egiteko gai garela, bai batak eta bai besteak. Orduan Osasunak ere alde horretatik
apostu ederra, berdintasun alde eta harro egoteko modu. Bai, eragile guztiek egin behar du, bai norbanako, Bai, bai gizarteak eragile egin behar du bakoitzak horren bere arabera. neurrian eta bere aukeren arabera, baina gizarte honetan, ez da, aurrera Gizarte egiteko. honetan, exactamente, bai. Zuk esan duzu, berdintasuna... Adibide izan behar gara. Adibide, baina zer esatu duzu, kluba bezala? Bai, eta norbanakoa ere Hori etxean, da, ez? Hori da, Bai. denek pertsona garen guztiok Hori da. egin beharko dugun. Bueno, ospakizun urteak direla esan dugu, osasuna igotzen bada. Gaur jakinen dugu, emisio egun honetan igotzen den, ez da igotzen, baina oraingoz ez dakigu. Igotzen bada, ospakizun egun handia izanen da. Zuk ospakizun horiek bizi izan dituzu ere, bai. Baina Bai. aurtengoa berezia alda. Bai, gira ze irribarrea. Badakit, ikusten zaizu. Bai. Ametsa egiten dut honekin, oera sartzen da izeneko momentu egiten ere, nire burua ikusten dut, ez, ospakizun horretan, baina izan behar dugu nolabateko estabilidade emozionala, ez, alde horretatik. Ikaragarria litzateke, bigarren igoera bat ospatzea nire herriko talde kutxunarekin, ez, eta nolabait, aurrekoak bai suposatu zuela ekonomikoki kriston lasaitasuna kluba entzat, baina nik uste dut igora honek esan nahiko duela, karriko duela klubarentzat estabilidadea, ez? Lehenik eta behin kluba merezi duen tokian ustea, zen gauzak norabide egokian egiten ari dira, ez? Fundamentukin, erroak jarriz, etorkizunari begira, eta estabilidadea emango lioke, bai ekonomikoki eta bai instituzionalki gauzak ongi egiten jarraitzeko. Gainera, 100. urte horrenarekin, ez? Osasunaren 100. urte horrenarekin lotuko litzateke. Bai. Hor bada zer... Horrek ere, kriston, ilusioa ematen dit aurrera jarraitzeko, ez? Indar guztiakin, ze... Pentsa, etxeko mutiko batentzat, ez? Edo gizon batentzat, urteurrenean, 100. urteurrenean ospatu alizatea Osasunako kapitaina izanik eta jokalaria izanik, niretzako ohore bat da, ez? Eta gainera, orain gutxi jakin dugun bezala, sadar berria eraikiko da, eta zakit, badira faktore asko, denak bultzatzen gaituztela baikorrak izatera eta kriston gogoa izatera. Gauza asko daude, ospatzeko. Ospatu behar ditugu, baina banaka, bestela denak harrapatuko gaitu. Neurrian eta tokatzen den bezala. Bai, baina denak ospatuko ditugu. Intentzio hori daukagu bintzat. Intentzio hori, bai. Oier, futbolak egin zaitu? Egin heldu edo... Zu, Oier, guk ezagutzen dugun Oier hori futbolak egin du? Bai, erabat. Nire nortasuna jorratu dut futbolaren inguruaren aldetik. Esan nahi dut, ni gaur naizena, egin batean edo kasik eguneko unean ez noski zen jaso dut nire gurasoen ezik eta gero bizitzan badira esperientzia pila ez, jorratzen zaituztena, baina nortasun aldetik eta heldu naiz futbolarekin bai. Bere alde hon eta txar guztiekin, baina Oier Sanjurjo futbolak eguneko portzentaia handi batean futbolak egin du. Bai, zen gainera, joe. Eta futbolak, barkatu, gehiengoa hemen izan duzu, urte bat hor gallego bihurtu zinela, baina gehiengoa hemen eman duzu. Horrek ere asko esan nahiko du. Urte hori ere oso aberasgarria izan zen, nire autoestima, bai, ezakit, handitzeko edo benetan sinesteko nire buruarekin ez, posible nuela profesionala izan eta honetarako balio nuela, ez? Banituela prestakuntzak eta haizu aurrera jarraitu. Eta bai, nire bizitza osoan hemen eman dut. Eta egia da, esan behar nahi zuet, futbolak jorratzen direla kriston balore politak futbolean, bai, lan taldea, eskutza bat. Ez aizkiazu guzti horiek, oso itxua gaude komunikabideetan alde txarrak ere ikusten, edo entzuten. Baina futbolak ziur naiz, horrelako pertsonak egin baldin baditu, futbolak asko dauka emateko. Gainera, esan behar dut, futbolari izateko, ez dakit jendea konstiente den, baina oso heldua izan behar zara burutik, ez dakit. Oso gazte hasten zarete. Oso gazte eta ez du edonork edo zeinek balio mundu honetan egoteko. Oso mundu agresiboa da, oso aldakorra eta horretan buruak paper handia badu. Burua bakarrik? Edo zure inguruak ere? Nortasuna, autoestima eta askotan ere hor egoten dira kolokan, ez? Eta hor indarra izatea eta ez da erresa. Eta esan behar nuen hori baloreak ez dakit
eskuzabaltasuna, lantaldea da kristona. Ongi ez zaudenean, nola babesten zaituen taldeak, edo zu taldeari erakusten badiozun nolakoa zaren, gero taldeak babesten zaitu, edo onartzen zaitu, bestela, bertzen, ez dakit, badira detaile pila, langile izatea, honestoa izatea, zure buruarekin eta besteekin, oso polita da, eta kapitaina naizen aldetik, balore horiek biderkatzen dira ere, ez? Eta detaile horiei erreparatu behar diezu asko. Zuk orain 32 urte dituzu, gaztea zara, futbolean igual ez horren gaztea, ze esan dugulako oso gazte hasten zaretela futbol munduan edo futbolean zabiltzatenok hortatik bizitzen. Zurekin dauden gazte horiei, zuk aipatu dizkidazun balore guzti hauek, beraiek jakitun dira, hor daudela, beraiek zuen laguntza behar dute? Bai noski, baina da pixka bat ere, jakitun dira eta badakite, baina denak behar du prozesu bat. Eta azkenean, argi ikusten duzu, zu zeu gai zarenean ikusteko, ez? Eta konturatzen zarenean zure kabuz. Osea, da, lehen ni nerabe nintzenean, guraso esaten zidatenean, hau horrela da, kontuz, eta kezer hau eta beste, eta ulertzen zenuen, baina zuk zure begiekin ikusi arte edo barneratu arte... Edo paretarekin... Ulertzen, hori da, paretaren kontra hori da. Da pizkat lan hori, ez? Gaztei erakusten diegu eta esaten diegu, edo aholkuak ematen dizkiegu, baina beraiek ere konturatu behar dira, beraien kabuz. Oier, zuk pertsonalki diot orain, ja futbola hor duzu, jakin nahiko nuke ze helburu dituzun, helburu horiek lortzeko zer duzun edo ze estrategia, ze misio daukazun, eta nola bideratuko zen ituzken? Behin futbola utzita, edo orain... Pertsonalki eta profesionalki. Profesionalki etapa konkretu batean zaude, eta pertsonalki beste etapa batean. Bietan. Oso harro nago nire buruarekin eta zen hori arlo pertsonalean, futbolean urte polita izaten ari da eta kapitaina naiz, ikusten dut nire ingurua ongi doala, kluba osasuntsu dagoela, ez? Gero ere futbolaren aldetik nire helburua da urte hurrenean hemen egotea eta Zabalberria ezagutzea eta lehenengo mailan egotea bai hurrengo urtea eta bai urte hurreneko urte hori polita litzateke, ez? Egia da, nik 33 urte bete behar ditu dela, edo emititzen denean izango ditu dela ja. Bai. Nik uste baietz, 5-6 egun atzerago emitituko dugu. Hori da. Beraz, bada ja adin bat, orduan... Jesukristoren adina. Jesukristoren adina. Kontuz, Ez da gutxi. Eta orduan, gero nire erretiroan ere pentsatzen hasia naizela pixkat nondik norakoa izango den, ez? Bai, hausnarketa hori egin duzu? Egiten hasten naiz, poliki-poliki, bai. Prestatu behar naizelako ere, modu batera edo bestera. Eta horrek ez dizu beldurra ematen, ze azkenean ezagutzen ez duzun mundu batera joan zaitezke? Bueno, baina nik... Edo ohitua ez zaudena, bintzat? Nik nire burua ikusten dut gai, gauza desberdinetan ongi mugitzeko eta mugituko naiz eta aterako dut aurrera, esan nahi dut. Ematen dit gogoa, esan nahi dut, ikusten dut hurbil dagoela ja erretiratuko naizen egun hori, espero dugu, zenbat eta beranduago izan hobe, baina 33 urtekin normala da hori pentsatzea, eta behiratzen dut atzera eta esaten dut, egin duzu bidea, orduan harro nago horrekin. Urte asko eman dituzu zure etxe honetan. Esan dezakegu zure bigarren etxea dela? Bueno, orain prentxaretoan gaude, baina bueno. Era bat. Baina, nire taldekidekin hitz egiten dugu askotan, pasatzen dut ordu pila beraiekin, eta da nire bigarren familia izango balitz bezala, eta azkenean hor sortzen diren konexioak eta harremanak oso bereziak dira. Lehenengoa daukazu etxekoa, bigarrena taldekide familia hori, hirugarrena Lizarrakoak, edo nola da? Bai, Lizarrakoak, nire lehenengo familia da hori, ez? Hori da zure sustraia. Nire sustraia hori da. Gero joaten gara, ditut hor arrebak, gurasoak, ilobak, eta lagunak ere noski. Eta hori mantendu behar da beti. Beti. Horiek hor daude. Horiek ez dute huts egiten, gainera. Ez dute hutsik egiten. Agian hemengo taldekide gero, bai? Bueno, gertatzen dela, gauza oso kuriosoa, kriston ordu pila basatzen dugula gure artean, eta harreman oso bereziak eta bizipen bereziak izaten ditugula, baina egia da, hain aldakorra denez futbola,
urte batetik bestera, hain abiadura handian doan ez hau, orain WhatsAppekin eta kontaktua mantentzen duzu, baina poliki-poliki hozten doa ere, eta zaila da esku batekin kontatzea izan dituan taldekide pila guztiekin, zenbatekin dudan oraindik harreman sendo eta iraunkor hori. Eta gainera, suposatzen dut ez, jakin badakit, izan dituzu aukera kanpora jatekoak ere bai, baina gero, balantza egiten duzu eta zuk erabakitzen duzu, kanpora joan edo ez joan. Taldekide horiek ere, joan da etorrian egon daitezke. Zaila da ere, urte askotako lotura eukitzea taldekide batekin. Bai, gainera gu futbolariak garenez, astebukaretan izaten dugu gure lan eguna, ez? Edo gure asteko tentsio momenturik altuena astebukaran izaten da. Eta gu normalean jai edo libre izaten dugu, astelen, aste arte, eta alde horretatik gero zaila da erlazioa mantentzea beste taldekideekin, zen bata joan da ez dakit nora, kilometro pila eta astebukaretan ez baldin bada, astean zehar, aurra ditugu, klaseak, ulertzen zaila da harreman hori mantentzea, horregatik izaten da ere. Futbolan aritzeak utzi dizu zure familiaz gozatzea ere, bai? Bai, erabat. Horrekin ere, kriston zorte daukat alde horretatik, ez eta astebukaerak jende gehienak bezala gozatu ezin dudan, ez? Planik egin lagunekin, edo familiarekin, nonbaitera joan astebukara pasa, baina bestalde badut hori, entrenamentuak direla goizetan, 10:00 hasi, ordu batetan etxean nago, eta gero arratsalde guztia dut bai aurrekin eta bai emazteekin pasatzeko, eta nik uste dut kalitatezko orduak direla aurren heziketan eta orduak pasa behar direla aurrekin heziketa ona izateko eta alde horretatik. Gerora eskertuko dizute? Nik uste baietz. Ez da bakarrik aita futbolaria izan nuen, aita ospetsua zen, ez, aita gurekin egoten zen. Bai, eta pasioan arratsalde guztietan, Iruñako aldezarren barna, eta mandatuak egin, eta gora eta bera, eta azkenean denbora pasa behar da beraiekin. Arro esaten dituzu gauza hauek. Bai. Baina eske baitut hiru seme oso majoak direnak. Eta hori noren kulpa da? Ez dakit. Bakoitzak bere neurrian badauka bere... Agian beraiek dira horrela, oso jatorra direla. Bai, baina esan dizuena, sekretua da rutina bat izatea, ordutegi bat eta denbora pasatzea. Oier, futbolak eman dizun alderik onena, zer eman dizu, zer kendu dizu biak? Alde ona eta txarra. Eman didana da, jende pila ezagutzeko aukera. Eta hola ere, nire burua, mentalidadea edo irekiagoa daukat. Ezagutzen duelako mota guztietako jendea, ideologia desberdinetako jendea, ez dakit oso aberasgarria da alde horretatik. Eta kendu? Eman seguro eman dizkizula gehiago, bai. Pila bat. Eta kendu, igual esango nuke, beti faltan izan dut, edo beti nahi izan dut, astebukaera horiek ez, izatea disponibilidadea hori, nire lagunak libre dutenean, nik ere libre izateko, edozein plan egiteko. Sagarrotegi batera joateko azkaltzera, landetxe batera joateko aurrekin eta edozeinekin mundu guztia jai duenean guk ere izatea, ez? Eta alde horretatik bai limitatuak egon gara, baina, dena ezin da izan bizitza honetan. Eta lesioak eta daudenean, ezin dira egin horrelako eskapadak, ez? Bai, erresagoa da, baina azkenean buru belarri egon bazara zure lesioarekin, eta azkenean igual kasi ordu gehiago pasatzen duzu lesionatu bazaudenean errekuperatzeko prozesu horretan. Bai? Bai. Eta gero lesioak ere alde txarra, baina ez zen... Ez dituzu asko izan ere. Esan ditut bi larri eta... Bai, baina, bueno... Eta horrek jorratzen zaitu ere futbolari bezala eta pertsona bezala. Bai? Bai. Osea, zuk hasieran esan diazun bezala, alde txarretik beti atera behar duzu alde ona? Saiatu behar gara mentalidade izaten, ze hor dago sekretua, bestela eroriko gineke eta ez ginen altxatuko, eta hor dago sekretua, beti altxatu behar gara. Ez dugu aipatu inungo momentu hori, aipatu ditugu zaleak, aipatu dutu taldekideak, klub ere, baina hemen zuei kainita ematen dizuen Jagoba eta Bilor bere alboan, ekipo hori, zer moduz? Oso eroso gaude, ikusten da, biztan dago, eta gira da oso tipo jatorrak direla. Kriston zortea izan dugu beraiek etorri direlako, edo aukeratu dutelako osasunako entrenatzaileak izatea. Tipo naturalak dira, normalak,
Eta hori askotan futbol munduan ez da erresa aurkitzen. Eta azkenean, normalidade, naturaltasun horretatik dena ateatzen da, eta dena atatzen da errezago. Gertutasuna transmititzen dute. Bai, baita ere. Oier, nik sorterik honen haupa dizuet. Ze ez bakarrik zuek, ez bakarrik klubak, ez bakarrik zaleek. Nik uste nafarrak garenok ere, naiz eta ez izan oso futbol zaleak. Nik uste nafar bezala ere, badugula grin hori eta nahi hori. Bai, gainera, gu konstiente gara, futbolariak azkenean ez garelako bakarrik. Jende asko dago atzean, eta jende askoren sentimenduekin, kakotzen artean jolasten dugula, ez? Alde horretatik, porque jendeak disfrutatzen du, irabazten badugu, edo lehenengo maila egotzen bagara, eta alderantziz, sufritzen du, guk bezala, eta orduan konstiente gara, eta guk ere nahi dugu, badugu responsabilidade hori, eta nahi dugu jendeak gozatzea gurekin, eta ongi joatea dena. Osatu zaite, Albazeteren kontra ezingo duzu jokatu, baina gero badaude beste batzuk, eta erabaki horrak izan daitezkenak ere bai, biharko agian gehiena. Helburua guztien artean lortu beharreko gauza bat da, así que seguro nire taldekidek ere ongi egingo dutela. Eskerrik asko, zorterik honen Oier. Eskerrik asko. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap, irakurri, ukitu, ikusi, entzun.